ukaezina da eskaladaren gorakada azken urteotan. Izan gazte, hirikoi edo herriko zaharrena, gero eta jende gehiago topatzen dugu eskalada guneetan. Gutxik dute presente honen jatorria ordea. Beste dozen kirolean bezalaxe, honek ere baduelako bere historia. Badituelako bere entzindariak, eta iraganeko kontu horiengatik ez balitz, nork daki noiz ausartuko ote ginen gure lurretan zabaltzen diren arkaitzetan dantza egitera. Gipuzkoako Mendi Federaziotik, gure zaintzapean egotera heldu diren guneetako eskalatzaien segurtasuna handitzea eta bertako inguruna babestean dugu ezarrita ardatza. Eskalagune bat, gure denboran, orain eskalagunea edo deitzen dena eskalada eskola zen, ez? Toki bat entrenatzea etortu zeana, edo goiza edo arratsaldea pasatzea, lagunekin elkartzera, ez? Las chapas que metimos en su día pues se estaban deteriorando y hicimos ahí los escaladores un desembolso y ya eso estaba pidiendo un reequipamiento y ese reequipamiento ya no podía ser también de los escaladores. Entonces era una petición informal que se le hizo a la Federación Guipuzcoana. Proiektua berria zen, hasi ginen zerotikan, ez geneukan estruktura bat, eta orduan hartu genuen Gipuzkoako eskalada gida, ikusi genitun Gipuzkoan zeuden eskola guztiak, eta hasi ginen banan-banan begiratzen. Eta gero behin diagnostiko horiek egin zirela eta diru laguntzak eskatu zirela berrekipamendu aurrera eramateko, hasi ziren arazoak, zergatikan eskola batzuk kostako legearen menpean zeuden, beste eskola batzuk lur pribatutan, hor arazoak egon dira, eta gune asko momentu hauetan proiektutik kanpo daude arazo administratibo horiengatik. Momentu hauetan uste 16 edo 17 eskola daudela proiektuaren barruan. Eskaladagune desberdinen diagnostikoa egin ondoren, 2014 eta 2015 urteetan Aldundiaren eta Federazioaren artean sinatu genuen hitzarmenari esker, proiektua martxan jartzeko beharrezkoa zen finantzaketa lortu genuen. Baina 2017an sinatu genuen orain indarrean dagoen hitzarmena eta horrek bermatzen dio iraunkortasuna proiektuari 4 urtetarako, 2020 arte. Gero ere ez dugu ahaztu behar, ekarpen ekonomiko gehigarria ematen diote proiektuari 3 enpresek. Helvetia Seguruak, Brokers eta Canvase. Azkenean anklaje asko dituzte 20-30 urte inguru, eta kanpotik itxura ona balin badut ere, barruko espansioa kasu askotan erdoilduta daude eta batez ere segurtasun kontua da. Eskalada jasangarria orain esango nuke konzeptu nahiko modernoa, ez? Horren eragina izan da gehien bat zenbat eta jende gehiago gaudela eskalatzen eta orduan masifikazioak edo egiten duen arazo bat. La masificación lo que conlleva es una regulación, o sea, es que antes había un movimiento de escaladores que eran minoritario, pero ahora ya no es minoritario, entonces todo eso hay que regular. Se pierde un poco la aventura, pero es por cuidar el entorno. Obviamente estamos en un entorno natural donde no podemos hacer lo que queremos, eso está claro. Tampoco es también prohibir, lo que tenemos que hacer es colaborar. Entonces, en la sostenibilidad, nosotros somos los primeros que nos gusta que los pájaros estén ahí, eso sin duda. Los pájaros, como los árboles, como las hierbas. Federaziotik egiten ari gara zenso bat, eskolen zensoa eta eskola bakoitzari jartzen ze restrizio edo ze arau maila aukiko lukeen eskalatzeko urte osoan. Eta daude 3 kolore kodigoak, gorria debekatua dagola urte osoan, berdea tabeli dagola eta gero horia, segun ze fetxatan da ezin dela eskalatu.
Proiektuak dauzka hainbat helburu, 7 dira zehazki, eta horietako bada eskalatzaileen artean sustatzea eskalada jasangarria. Eta helburu hori sustatzeko hainbat ekimen jarri ditugun martxan, baina lehenbizikoetako bat izan zen praktika honen dekalogoa argitaratzea. Pirenaikak argitaratu zigun, eta bertan aipatzen dira eskalatzaileak ingurunea zaintzeko kontutan hartu behar dituzten aholku nagusiak. Dena den, jasangarritasunik oinarrizkoena eskalatzailearen segurtasunean hasten da. Administraziotik proiektuaren garapenarekin eta eguneen mantenimenduarekin laguntzen dugu. Baina eskalatzaileak berak bere autobabeserako neurriak hartu behar ditu. Zenbait eskalada guneetako bideen egoerarekin arduratuta, Gipuzkoako Mendi Federazioak gune hauen berrekipamenduari ekin zion Gipuzkoako Foru Aldundia, hainbat udal eta beste administrazio desberdinekin elkarlanean. Honetarako, lan juridikoa egin behar izan zen, administrazio publikoekin eta lurjabe pribatuekin hitzarmenak zen kontratuak sinatuz. Bide honen fruitua izan da besteak beste, Oñatiko udalaren barnean dagoen Araotzeko eskalada gunea, azpiegitura munizipala bilakatzea. Administrazio publikoen arteko elkarlanak, mantenurako eta ingurumenaren zaintzarako beharrezkoak diren errekurtso administratibo, ekonomiko eta teknikoak ematen ditu. Hori gutxi balitz, Gipuzkoako Mendi Federazioak bere webgunean eskalatzaileen iradokizunak jasotzeko postontzi elektroniko bat sortu du, eskalatzaileek antzematen dituzten beharrak aztertzeko eta haiei erantzuteko. Jaketan dena da, babes hori emutia, seguridade aldetik eskalatzaileari, ekipa uindia gauzak, ez da material zarrik, orduan, babes hori be emutia, orduan kirolantzape ondura egiten da. Hombre, nik uste dut, inbiarreko lan badala, eta hortan, eukitia bermia aldundiak, federazioak, mendikuak, eta gero udalak sartzeiak, horrek, emutetxau guzti honi beste entitate bat, eta nik uste dut oso importantia dela, eta aldan neurrixean gainera hortara fan biula. Udalantzat, hartzeia Araoz bezalako gune bat, kirol instalazio moduan herrixentzat, hori oso pauso importante izan da. Dentro de lo que hemos tenido la suerte en Oñate de tener una gente en el ayuntamiento ahora que ha tenido esa visión y nos ha dado la palabra a nosotros. Nos ha dicho, ¿vosotros cómo lo veis? ¿No? Esa colaboración que estábamos diciendo, ¿no? Juntarnos con el barrio, con la gente. Yo creo que ese es el camino, ¿no? Colaborar entre todos para que lo que estamos haciendo pues dure muchos años. Lehendik euken gere kezkak, zeozer pasako balitza, aziente bat, zeozer pasako balitza, arduradunak gu izango ginen. Hitzarmen honekin, dana lotuta geldiketen da, eta lasai eta garbi geldiketen gara partikularro, propietesu. Oso pozik gauz, jabe pribatuak sartu dira, sinatu dauela eta lortu dela, ez? Orduan eskerrak, desde luego, eurari, bestela hankamotz geratuko ginen eta eura barik ezingo beban guzti hontan aurrera egin. Nik uste dut onura bat dela, azkenien hauzuen jentia mugitzen da, eta gure objektibotako bat da, hauzuei bizitza ematea. Alde batetik egisa da, halako gune batek turismoa erakartzen dauela, kanpotik jentia ekartzen dauela, ez bakarrik bailarako jentia edo kanpuko jentia, atzerritik etortzen da jentia, Espainiatik etortzen da jentia ekartzen dau eta horrek onura bat ekartzen dau herrixairi. Eskola baten gabeziak edo eskola baten diagnostikoa egiteko, lehenengo gauza egiten duguna da. Lortzen dugu eskola horretako profisa eta hitz egiten dugu eskola horretako eskalatzaileekin. Bai? Orduan, eskola horretara juten ganean, normalki eskalatzaileren bat hurbiltzen da, esaten digu zehazki ze gabezia dauden, eta horrez gain eskola oso handia ez balin bada, bidez intzilikatzen gera eta juten gera ikusten anklajez anklaje. Altzairu inoxidablea erabiltzen dugu. Materiala hori da, eta gero bidearen arabera erabiltzen ditugu edo paraboltak edo tensoreak, gero produktu kimikoarekin eusten diren tensoreak. Gune hau, inguru hau, deitzen da Sandaili, bergaraian bide batzuk erikitzean, tetxotik handi joazte,
Gauza da, bain gune babestua dago, kendutzeko asmoa dago. Oraintxe bertan egin pixkat diagnostiko txiki bat egiten hemen beko partetikan, ze aukera edo nola moldatu klase horiek edo aldeen txukunuena gelditzea. Ziur ezakit zein bide dian, 5 bide desegiten dira, eta nik uste hemen ezkerraldean gelditzen dien 2 edo nolabait salbatzen diela inguru honetan. Badirudi eskalatzaileen iritzia ere pixkate kontutan hartu dela eta interesgarria da alde horretatik. En cuanto a los grados, en cuanto a escalar, en cuanto al mantenimiento de las vías, en cuanto a muchas cosas, desde que existe un referente, siempre todo es más fácil. Entonces, claro, eso hablan los que reequipan. Vienen a Oñate, hacemos una reunión y les decimos, esta chapa 30 centímetros a la izquierda, 20 más abajo. Eso en otros sitios no pasa, porque nosotros tenemos un arraigo con el lugar. Gipuzkoan dauden ia 100 gunetik proiektu barruan 17 bakarrik egotea gutxi ematen baldin badu ere, 2 gauza hartu behar dira kontutan. Bata, ekonomikoki jasanezina izango zela dauden gune guztiak administrazioaren kontrolpean egotea. Eta bestea, eskalada klasikoa praktikatzeko eta eskalada klasikoa bera garatzeko, gune batzuk dauden bezala utzi behar direla. Hala ere, horrek ez du esan nahi, ez zaigula interesatzen gune gehiago proiektu barruan egotea. Orduan, etorkizunari begira, pensatzen ari gara federaziotik, eskatzea aldundiari eta beste udal batzuei gune gehiago sartzeko. El legado es que tienen que cuidar como nosotros lo estamos cuidando. O sea, el objetivo es que lo cuiden. Y cuando nosotros seamos mayores y pasemos por allí, pues veamos cosas que hicimos nosotros y que perduren en el tiempo. Ese es el objetivo. Beti gertatzen zaigu generazio berriak eta ni nire momentuan berria izan naiz, eta orain ja ez daitokatzen berri izatea, baina pentsatzen dute eskala deskubritzen ediala, beraiek ez, eta horretik jende asko ibilbide asko dago egina, eta bai batzutan bai faltatzen da, ez dakit, igual kultura punto hori ez, jendea, jakitea nondik handatu zen, noagoa zen. Que no hay accidentes, eso para empezar, porque dentro de lo que cabe sabemos que practicamos un deporte de riesgo, entre comillas, controlado. Y luego que las generaciones futuras sean conscientes de lo que tienen, ¿no? Del trabajo que ha hecho mucha gente durante muchos años para que eso esté así. Y obviamente que tenemos que respetar los lugares, eso es la base, es que sin eso no hay futuro. También nosotros tenemos que adaptarnos a ese cambio, ¿no? Aun nos guste o no nos guste. Entonces, la sostenibilidad está desde la colaboración con los guardas, con los lugareños, con los ayuntamientos, con todo. Y entre todos intentar hacer algo sostenible, claro que sí. Ezinbestekoa da, egun ezagutzen ditugun eskalada guneen sortzaileen lanaren esfortzuaz jabetzea. Hauek izan baitira, Gipuzkoako nahiz munduko leku askotako eskaladaren benetako sustatzaileak. Egungo generazioek haien testigu hartuta, eskalatzeaz gain, kontzientziazioa ahoz-aho igarotzen dihardute. Gizartean kirol gisa edukitzen ari den eraginaz jabetu, eta eskalada guneen zainketa egiteko beharraz. Gure gidariak izan diren eskalatzaileen testigaintza hartu, eta eskalada kirol seguruago, jasangarriago, eta gozagarriago bat bihurtzeko asmotan dihardugu. Izan gaitezen eredu, eta beti ere ondo pasa dezagun.